dago, Vale? Baina, hemendik... Kaixo! Egundura nondik ekartzen dut? Mendia. Argazki batean agertzen zen. Errekan. Esan genuen erreketan normalian dagoen ura, aurretikan garbitu behar da, eta erreka guztien ura kalitatea ez da oso egokia. Guk eratzen dugun ura, zuet eratzen dugun ura ermoan, nundik datorren gazitu, ez dut gogatzen. Zer dago hor goian aizola deitzen dena? Ura. Eta hori nola deitzen zaio hori guztiari? Ura. Gazia. Nola esan duzu? La preso. Eta euskeraz? Egun hon. Urte? Ibaia. Urte? Urtegia, oso ondo. Ur asko dago, erreka gertu dagolako, bale? Orduan, orain goazen bide honetatik, justu erreka bazterrian ikusiko ditugu zuaitz pilo bat. Eta zuaitz horiek dira, edozein erreketan aurki daitezken landareak. Horien artean dago hau, intxusa, bale? Eta intxusaren lorak oso polita dira, usaingarriak, nahi badezu usaindu. Eta hau da, hori zuaizka bat, errekan inguruetan ikus daitekena. Oso zain gozua dauka. Honekin egiten dira karameluak ere, bai. Karamelu? Ipintzen ziren harriak, bale? Orduan hau da, gizakiak jarritako harri batu, baina gaur egun horrelako harriak ez dira inarraz ikusten, bale? Orduan mantendu dira, konservatu dira hemen bide estean, elementu berezi bat bezala. Baina gauza batzik. Berdin bat, ea desberdina dira, Ea asmatzen duzu zein dan bi zuaitz hauek bereizteko ezaugarri berezia. Zaudeka puntu hauez. Oso ondo, ikusten duzue? Bai. Eta horkide bai dago punta. Dago pi. Claro, ozto bakoitza dauka bere punta. Hau da altza, bai? Altua diren zuaitz hauek. Hola, azten dira, elkarrekin ez da izan bat oin. Eta gero ikuste duzue hango beste txikiago hori? Hor, onduan dagoen hori. Hor, adar pilo bat dituen horrek. Bai, hori da beste hau. Urritza, bai? Urritzak ematen duen fruitua da urra, bale? Avellana. Behar duen materiala, bale? Hasiko naiz, banatzen. Baina, naiz eta talde batek edo talde bakoitzak egin bere froga, gero partekatu behar ditugun emaitzak, bale? Aterako zaiguna da garrantzitsua jakiteko uraren kalitatea nolakoa den, zelakoa den, bale? Eta hori izango da posible, beti ere denok partekatzen badegu egiten duguna. 22an zegoen, orain? 12, urdina da. Han bestela handikan hartu, eraman hau ara. Zer zaudete neurtzen? Uraren kalitatea, ez da, Lier? Bai. Laia? Zer pastilla, jartzen du bat eta bi, orduan zer izango da? Lehenengo bigarren. Zer zaudete neurtzen? Beitu. Nitro? Nazio, zer zaudeten urtzen? Nitro? Zanoa. Nitro G. Noa. Oso ondo, Ignacio. Venga, bota pastilla hori, hartu duzuen urari, neurtzen. Neurtzen ari gara. Ea, ze kolore urten da? Berdea. No, berdea. Zema pastilla Hiru pastilla bota behar dituzue? Bale. A ber, erakutsi kolorea. Hola! Orduan, ia, orain guazen ikustera. Hor... Da kolorea. Ze kolore urten da? Hau. Bale, eta zema pH daka horrek? Sortzi. 8. Asko dauka, ez da?
Begira, errekako karramarroa. Ez duzue Entzun! nabaritzen pintza hau bestea baino zikiagoa dela? Ba, batzutan, edo berain artean burukatu iten dute, edo ugaztunen bate etortzen da tarrapatzean edo igual hartzen dio pintza bat, berak askatzen du, eta gelditzen da pintza ligabe, baina gero berriro hasten zaio. Ez, urotzeko izkira da ornogabe bat, bai? Zer da egiten? Da, Azaltzen ari da. da insekto baten larba, bale?